Ni ez naiz Mikel Laboa komikia Unai Iturriagak, Arkaitz Kanok eta Joseba Larratzek egin dute. Hauek hirurak elkarlanean sortu dute Mikel Laboaren novela grafiko hau eta jatorrizko hizkuntza euskara den arren gaztelaniara ere itzuli dute. Eta horregatik etorri gara gaur Pepeko egoitzara. Ez, elkar dendara, mesedez. Novela grafiko hau sortu duten 3 egileekin komikiaren inguruan sakontzeko aukera izango dugu gaurkoan. Azkenien marrastiaz gain bebaizuk testue aldatu zendula zure marrazki batzukan. Konstientekin zendun edo alan urteatzulako? Bueno, testua aldatu duela esaterakoan ez dugu esan nahi. Bunbuluetan agertzen den testua aldatu behar izan dudanikan. Kontua da, gidoi batean elkarrizketetako testu horretaz gain badaudela gauza asko zehazten direla. Estenatokia zein den zehaztetikan, gidoilari bakoitzak bere estilo dauka, baina batzutan esaten dizute orrialde bakoitzean zenbat bineta agertu behar diren, bineta bakoitzeko planoa gutxi gorara zein den, paisaian zer agertzen den, pertsonaiek egoera zein den, haserre dagoen edo ez, edo pozik, edo gauza guztiak zehazten dira gidoian. Hor sartzen dut eskuanik. Eta nolakoa izan da beste marrazkilari handi bategaz, alegia Unai gazlan eitzie? Normalean, interesgarria da beste komikilari batekin lan egitea, gauza bera gertatu zitzaidan Asisko Ormenetarekin, Basolatik Berrionik ez komikia egin genuenean. Haiek gidoia egiten dutenean oso argi daukate zer zenbateraino eskatu dezaketen, edo nik oso ondo ulertzen dut haiek zer daukaten burutan gidoia idazten dutenean, ezta? Orduan, badago horrelako konfiantza bat edo gutxienez ulerterraztasun bat, agian beste arlo batzutan ibiltzen diren idazleekin ez dena hain ohikoa gertatu daitekeela perfectamente, Baina beti dago konplizidade bat dago, badakitze eskatzen diazun, bakitzerrakasun burutan, eta horrela marraztuko dizut, edo berak erbakitzen bateraino eskatu. Mikel Laboaren bestizek plasmatu dozu zela esan zu, eta gainera esan dozu, keinuein izen dozunien, beti alegin duzarela, abestizerik keinu eitzie. Zelan inspiratu zara, edo prozesuen trikimailuren bat erabili aldozu? Egin izan diaten beste galdera bat izan da, lan egiten duen bitartean entzuten oten dituen Mikel Laboaren kantuak, eta noski, entzun izan ditut Mikel Laboaren kantuak, baten bereziki hasieran, lehendabiziko zirriborroak egiterakoan eta horrela, entzuten dituen bere kantuak. Baina, bi urte pasa ditut komikia marrazten, eta 2 urte Mikel Laboaren kantak entzuten, tartean beste zeo zer entzun behar nuen. Ez, gehiago da, oso nere sentitzen dut Mikel Laboa, nere edukazio sentimentalaren parte fundamentaletariko bada, eta orduan entzun gabe ere buruan ditut bere abestiak. Eta komiki hau egin baina lehenago, jada nere buruan egin izan ditut bere abestiekin komikiak. Eta ez marraztu nere buruan bere abestiekin komikiak egiten dituen. Orduan izan da aukera bat, hainbeste urtetako inspirazio guzti hori bolkatzeko komiki honetan. Eta Mikel Laboa marrazterako orduen ze aspegi mitiko jarri dotzazuz? Egin ditu trampa pare bat. Ze ikusten hono dituzu Mikelen argazkiak bereziki gaztetan bazuen sudurra puntian. Baina izan zuen gero istripu bat eta sudurra okertu zitzaion eta gelditu zitzaion pixkat kako itxuran. Eta ez dakit zergatik agian izango da Zumetak egin ziolako horrelako retrato minimalista bat, sudurra nahiko kako marraztu zion, daian hori neukalako burutan nik ere erabaki nuen komiki osoan zehar, bai gaztaroan, bai haurtzaroan beti kako sudur hori jartzea. Baina, jartzen baduzu norbait pixko bat, nahiko papo lodilekin eta txapeloker batekin nahi gabe Mikel Laboaren antza izango du. Beraz, ez zen hain zaila hori. Zailagoa zen, adina ezberdinetan antzematea Mikel bera zela. Txapela jazten du ja lehenengo kontzerturako. Ez da hor, komikian kontatzen dugu nola bere look hori kopiatzen dien Donostiako portuko arrantzalei eta horrela izan omen zen. Eta orduan txapelana puntu batetik aurrera da. Gehiago da, begi argiak, beti ere lehenengo planetan eta nabaritzen zitzaizkion begi argiak zituela, sudurtxoa eta aurpegiaren forma, pixka bat udare formako aurpegia marraztu diot zea guztian, komiki guztian, eta nik uste horrek ematen zuela klabea bera zela. Pasarte bakoitza, kolore bat dekola esan dozu bai, segaitzi kolore hori? Autu batzuk nahiko obioak ziren
niri Donostiak itsasoa ekartzen dit burura, eta itsasoak kolore urdina ekartzen dit. Badaude asoziazio batzuk horiek bezain errazak. Beste batzuk agian autu estetikoagoak dira komikia osotasunean hartuta. Nahi duzu variedadea aukitzea, nahi dituzu eszenak ondo bereizi, eta demagon iristen zarenean Bartzelonara, eta ze kolore jarriko de Bartzelonari. Pixka bat deskartez egiten duzu. Gehiago da, komikia bere osotasunean hartuta, ze itxura daukan pentsatzen duzu. Ez da inbeste, estena honek ze kolore beharko luke. Gero eta garrantzia gehiago ematen diot komikiaren objektuari. Eta portada eta guardak eta gauza horiek nire honek diseinatzen ditut, nahiko obsesionatuta nagoelako objektuaren look horrekin, ezta? Zuk esan duzun bezala erabili ditut zumetaren kolore horiek momentu batzuk azpimarratzeko, baina fijatzen bali mazarete, azalean bertan ikusten ditugu hiru kolore primario horiek. Urdina, horia eta irekita lehenengo gauza gorria da komikia, ezta? Janzteko ere, pixka bat joko horretatik antiraka egin dut. Eta komiki honetan marrasterak orduen zailtasunik handizena? Zein izena? Nik esan dugu komiki honen zailtasunik handiena dela zenbat pertsonaia famatu agertzen diren, eta gainera pertsonaia famatu horiek, Oteiza, ez doka mairitu guztiak, eta jende guzti hauek, ezta? Normalen irakurleak ezagutzen dituen pertsonaia dira, ezagutu behar ditu. Alegia, marrazkia ikusterakoan ezagutu behar ditu. Hori da zailtasun bat. Beste zailtasun bat da, lehenago esan bezala, adina ezberdinetan agertzen direla hauetariko asko. Eta hori landu behar den gauza da. Zorionez, da lan bat niri asko gustatzen zaidana. Asko disfrutatzen dut horrekin. Komikia marrazten hasi baino lehenago pertsonaien diseinua garatzearekin. Beraz, zaila da, baina oso gustu egiten dudana da, beraz, gaitzer da. Zein izan da komik izen idatzi duzun esaldirik esanguratsuena zuretzako? Izan liteke konstelazio, izan gabe izar. Baina zure ustez, niz naiz Mikel Laboa hori danak gara apurtzu bet Mikel Laboa, batez bere zuek hirure? Haundi ustea izango litzateke gure aldetik esatea Mikel Laboa hau da. Horregatik joan gara kontrako muturrera bada ez bada. Hau da, ez da Mikel Laboa, baina bada. Eta azkenean Mikel Laboa izateko modurik onena da, Mikel Laboa ez izatea. Baita ere Magriti egiten diogu keinu bat bere kuadro ospetsuan, ez? Hor agertzen da pipa bat, eta esaten du, hau ez da pipa bat. Jakina, pipa baten errepresentazioa da, pipa bat izan gabe, eta gurea ere bada, Mikel Laboaren errepresentazio bat, gurea oso jostaria. Ez zenuten biografio tipiko batein nahi, jada badirelako merkatuen, baina bai ordie bere umore eta espiritua islatzie. Nola landu dozue hori? Bere bizitzako Marisol Bastidaren memorietatik hartu ditugu hainbat pasarte, ez? Beraiek elkar ezagutu zuteneko adibidez nahiko barregarria da, ezagutu zuelako musika eskaparate bati begira zegoela Erbiti musika dendan Donostian, hor ikusi zituen hainbat musika tresna, eta horiei begira zegoela Mikel Laboa Marisol agertzen ikusi zuen. Eta iruditu zitzaigun oso estena polita zela marrazteko, ez? Musika eta Marisol ez bere bizitza barne biltzen zuten unibertso horretan biak elkarrekin. Eta hori bezala hainbat kontu daude Josebak hartu dituenak demagun zinema mututik, slapstick edo gag kontu horiek ere ustiatzen saiatu gara, ez? Laboak berak egiten zuen eszena toki gainean antzerkia. Egiten zuen bi mikro zeuzkan batetik bestera ibiltzen zen, txori pauso berezi batzuekin, eta guzti hori nolabait jasotzen saiatu gara, ez? Bere alderdi esan bezala jostaria, eta baita ere zirtolaria, hizkuntzarekin egiten zituen jolas guztiak, bere izaera umoretsu hori. Gidoie sortzen egon zinenien, Mikel Laboan abestizek entzuten zendu esan, inspirateko, edo trikimai eukidozue inspirateko orduen? Tarteka bai, baina Josebak esango luken bezala, Mikel Laboaz bestekoak ere entzun behar izaten genituen, ze ordua asko ziren, orduan batetik eta bestetik, ez? Bai, musika lanean entzuteak badauka bere arriskua ere, batzuetan musikak asko pixatzen duelako, ez? Bilatu behar da musika bat, ateak irekitzen dizkizuna, gehiegi entretenitu arazi gabe. Zuretzako marrazkilari moduen, zer da lehenengo, testue edo marrazkize? Prozesu honek eta denbora eukitzeak ekarri duena izan da, posible egitea. Testu zati bat, marrazki zati bat, osotasuntxo bat sortu, eta hortik, ja, zelan baita esan da, unibersoaren parte bat marraztuta dago, eta hori idazteko beste akulu bat da, bai hori da abantaila bat normaiki egoten ez dana hauiko komiki gintzen. Segaitzik pentsezen duen Arkaitzkano eta Joseba Larratzetaz proiektu hau eitzeko? Ba, Joseban
lan batzuk ikusetan euskalako. Harreman pixkat ere bai, azken baten bai Josebak bai Arkaitzek eta guk eta beste hainbat gidoiari eta marrazkilari Xabiroi komiki aldizkarian argitaratu izan ditugu gure lanak eta hortik badatorra harreman bat, eta gero Arkaitz aspaldian nik ezagutzen du halako eta badakidalako. Oso ona dala egiten duen guztian, eta era berean erraz moldatu halko nintzen persona bat izango zela suposatzen nuelako. Ez da niretzako lehenengo esperientzia da, ez dakit beretzat, komikian, antzerkian egin dut hori Igorrekin, baina lau eskutara idazte historio bat, konfiantza eta errespetu egon behar da horretarako, ez? Eta, ez dakitzen, Arkaitz da. Nola da beste marrazkilari bategaz lan egitze? Zu marrazkilari izan da, noiz bere marrazkizetan zer aldatu nahi izen duzu? Ez, berari, ez beste marrazkilari batekin lan egin dudan, inoiz ez. Nire lana da gidoia, eta beti lortzen dut marrazkilaria ere badala gidoilaria, orduan gidoia hartzen du, eta berak normalki edo ni kolaboratu den kasuetan beti hobetzen da, zuk idatzitako hobetzen da, eta normalki gidoi mailan ere irabazten du. Orduan, ez eskua sartzeko, nik uste bakoitzak errespetatu behar duela bestaren lan. Eta segaitzik elkartu zinen lehen aldiz Lekitzon, laboaren bizitzan garrantzitsu esalako alegia? Bai, eta gero, familiko batek pixu bat zeukalako. Eta parez pare etorri izan, ez, bi gauzak, ez, merketa hon, eta gero, non baiten, azken baten gure bizitzak alako abiadura ondoaz, eten bat egin behar zen, arratzalde bat ez da nahiko, eta zaken, bagoaz, neguan Lekeitiora, inor ongo estanean, eta antxe dau Gardata, eta antxe dau bere umezaroaren historiaren zatitxu bat, ez? Anekdotarik horretan egunetan pasesan zozerna? Anekdotarik ez, baina zera pagenekien, Mikelek esan da baita ere, baina Marisolen liburuan jasotzen da, zelan Gardatan egon zire, Lekeitio esaten da, Gardata azarratuko, Gardata izpaster da. Ipistarra. Bai, eta nagertzen zen etxe bat, argazki bat, eta nik ustez banekin zein zen. Eta joan ginen, eta agertu zen gizon bat segidan, eta nik uste du segidan konturatu zala zeren bilan, gen biltzan, ez? Eta orduan esan, ez kada lehenengoak, etortzen garenak, ez? Badakite, tarteka agertuko da baten bat, hau da Mikel Laboa egon zen etxea, esan ez, ez? Hasiera moduan polita izan zen. Euskal historian esanguratsua izan dan edo oraindik den emakume baten bizize novela grafiko baten jarri biherko bazen duen, norena ingo zen duen? Behar bada Marisol Bastidarekin hasi gaitezke, ez? Ze hemen ere agertzen da, kapitulo batean agertzen da Marisol, baina askoz gehiagorako ematen dut, esango nuke Josebak marraztuko lukela. Adibidez, polita litzake Lourdes Iriondoren egitea. Komiki honetan saiatu gara pixko bat ez dokamairutarren artean toki garrantzitsu batean jartzen, baina izan ziteken. Aipatu izan dugulako katedrakoekin, eta uste dut adibidez dokumental bat egiten da bizela, baina nik uste dut Lourdes Iriondok mereziko lukela komiki bat. Ze uste dudala figura bat, eta hemen komiken keinu hori egiten saiatu garaia jaietan hauek asistenean ez dokamairu Lourdes zan izarra askogatik eta denek aitortzen zioten hori ez. Gero bizitzako kontuengatik Lourdes eskutatzen edo itzaltzen joan zen, eta bere bikotea Xavier edo Mikel Laboa edo Benito Lortxundi edo beste maila baten egon dira. Baina 60ko hamarkadaren zati hortan, horko izarra Lourdes zen. Eta adibidez, Elitzak Etxarra izango, edo Maialen Lujanbio. Eta azken galderi, zer deko zuzateko, ni ez naiz Mikel Laboa posible indaden beste egiletaz? Mila gauza denak onak. Iruditzen zaite Unaik baduela bero denok ezagutzen dugun improvisatzeko gaitasunaz araindi oso begirada bisual bat eta hitza ekintza bihurtzeko gaitasun izugarri bat, ez? Haur besoetakoa irakurri dugunok badakigu hori, ez? Eta umorearekin lotuta ere oso harreman berezia bai irudiekin eta bai hitzekin, eta Unaik dena dauka. Eta zer esan Josebari buruz, Josebak ere bere perfekzionismoa aipatuko nuke bereziki. Joseba perfekzionista da iaia psikopata izateraino. Bada persona bat esaten duena zirriborro batzuk egin ditut. Eta orduan zuk zirriborroiei begiratzen dizut, esaten duzu
gustatuko litzaidak egunen batean horrelako marrazkiak egitea, zuk zirriborro deitzen diezun horiek, ez? Bada pertsona bat oso sistematikoa, oso ondo pentsatzen du, ematen duen pauso bakoitza, autu bakoitza, eta alde horretatik gozamena da beti, eta beti dauka ez sustekoren bat maukan gordeta. Alde hotzetik, bi profesional bikain. Eta gero, zelan sorkuntza lanak ez diren bakarrik hotzean egiten, harremanerako bi persona bikain, eta orduan hotza eta beroa elkartzen direnean ondo, uste dut horrazten dela makina ondo funtzionatzen, edo behintzat hor dago aukera bat makinak ondo funtzionatzeko, eta uste dut horre funtzionatu duela, batetik bakoitzak bere lanaren hartuta. Eta bestetik, elkarrekiko estima eta errespetua, eta uste dut lanerako baldintza hona direla. Pues oso erresa izan dela haiekin lan egitea, eta uste dut hori dela botatzen aldi den laudoriorik handiena, ze edonork esango dizu, bai Unai eta bai Arkaitz, biek direla euskal kulturan figura klabeak oso garrantzitsuak, eta hasten halko nintzen haietaz horrelako marabilak esaten. Baina ez den hain erraxa imaginatzeko edo aurrikusteko da, nola utzi duten alde batera haien egoa komiki hau egiterako orduan. Eta bereziki talde lanetan ikuste hori dela garrantzitsua. Lantaldeko parteideek egin behar dute beti obraren alde. Zer den komikiarentzako ona hori egin, ez hainbeste nik ideia hauek ditut eta nahiko nuke ideia horiek garatu edo nahiko nuke luzitu marrazki hau horrela egiten, ez da komiki hau egin mogo badu egin dezagun eta bestela uste dezagun beste proiektu batetarako edo proiektu personalago batentzako. Eta orduan, ze erresa izan den haiekin lan egitea, ze plazerra, eta nola ez, gidoi bat iristen zitzaidan aldiro, nik disfrutatzen nuen, espero dut komikia irakurriko dutenek bezala, zen sorpresa, zen ezustekoa, ze lehenago Arkaitzek esan du, erabaki genuen muester batekin hastea, gezurra putza. Berak erabaki zuen eta gelditu gehien Unai eta biok, eta tabla, txundituta, eta izan zen plazerra jasotzea gidoiek jarabila bat.